Ur jauzi baten moduan, zeru kolorez, itxasoari begira, begietan distira. Ara, beraz, eta erran bezala batozen minutuetan autismoaren alde, Gipuzkoako kosta osoa igerian zeharkatuko duen ekimen batetaz mintzatuko gara. Marea Urdina izeneko kanpainaren karietara, helduen aste hondarrean, uztailaren 7 eta 8 autismoa duten pertsonen alde eta autismoari buruz sentsibilizatzeko xedea dute. Eta Marea Urdinaren kanpainaren kantua, abestia guzu entzun gai. Zinantzi baita ezakegu gizartean behar badaski ez ezaguna den errealitate bat dugula, baina 100 herritarretik batek 100 duela autismoa Gipuzkoan, eta eritasun bat ez bada ere, mundua ulertzeko beste molde bat dutela pertsona hauek eta laguntza behar dutela. Behar horietan diren 1500 lagun dira Gipuzkoan, eta autismoarekin unkituak eta harremana duten 4 lagun dira berez ekimena abiatu zutenak, itxasoratu eta ekimen hau erran bezala bururaino eramanen dutenak helduen aste hondarrean. Pablo Domínguez, Azkoitiarra dugu hoietariko bat. Pablo, telefonen beste muturrean dugu. Kaixo? Aha. Kaixo, Pablo. Beno, ekimena aipatu dugu, baina Gipuzkoako kostaldea igerian zeharkatzea erronka ebota abentura ere bada. Ez dakite, nolatan sortu zen ideia? Bai, bueno, bitxu, ideia erronka abentura gana bat ikendu, baina, bueno, sorrera hau irailean hasitzen hau dana, olako, elkartu ginen, betidanik igerian ibili garen jendean gara hori ere bada, eta, erronka hau burutzatzaren Gipuzkoa, igerian ibiltzen den jende askoren kontua izaten da, baina, inorra izaten da, olako animatu, olako gauza handirak egitera, eta, animatu, ez gure artean askotan hitz egiten genuen, olako gauzari buruz, baina azkenan benetan piztu zuen izan zen, gure artean betidanik hitz egin izan dugu olako gauzetaz ez da, eta gehiago gorendik, elkartzen ere bagenitulako lagunak, eta gerozoko, autismoaren inguruko jendearekin ez da, eta horren esan genuen, bada aukera politia, igerian bakarri dakigu egiten, besterik izan, eta zerbait, bomba hundi eman nahi bagenion zerbaiti, geure inguruko zerbait izan batzuen egiten genuen, eta hortik piztu zen pixka bat, igeri erronkarena, baina igeri erronkari ezan da bada, eitzakia, urte osoan pixka bat erabili duguna, zuk lehen ondo aipatu duzun bezala, autismoren errealitate hori, pixka bat ikusgarritzeko gizartea, ez da. Bai, pixka dena. Bisibilitatea emateko deigarria bada, ekimena, ez da. Zentzunetan, gogoratuko dugu Gipuzkoan hain zuzen, gautena erakundeak animaliko lana egin duela azken hamarkadetan, autismo dun pertsonekin, punta-puntakoa da gainera Europan, ez da, baina egia da ere, gizarte mailan oraindik aski ez ezaguna dela, ez, berez autismoa. Bai, egia dena da, aski ez ezaguna, eta gehiago da, nola zan duzu, gautena adibidez, da sekulako instituzio bat. Hori, Gipuzkoarrak maitatu bakarrik ez ezik, eta hori egin barko egin, eta horzen berro egin ditu adibidez ez da. Eta kontua, erretxikietan eta ez da askotan, pertsona hauek, diferente bezala tratatuak ero izaten dira, sentsazio hori izaten da, askotan bere bizi dutena, eta horren aurrean, realitate hori, beraiek bizi duten hori, askotan eramaten dira baita ere, etxeratzeko, askotan izaten dituzen ekintzak eta egiteko aukera hori guztia, ez dira edikiak izaten beraien, eta ez baldin bada, gautzen abetzako elkarte bat inguruan dituela, eta gugu zela barri txikietan, askotxarra nezela esan duzu, aztetean ez gehiago, baina, berren da, aztetea izan da ez da, gure bezala barri txikietan, zailago da hori biztaratzea, ez da. Sekulago dana egiten ari da eskoletan, pilo bat ez da, hor bizka bat inklusioaren bidetik, eta guk autismoaren espektroko jendearen inguruko bolako sensibilizazio kanpaina batean gaude, baina gure benetako ikuspegia inklusibitatearena, inklusio hori lantzearen ikuspegia, ez eta
horren gultan gabiltza. Ongita. Pablo, aipatu duzu, igerilari gisa, igeri egiten dakizutela, hori besterik ez, esan duzu gehiago jakingo duzu, baina igeri egiten bai egia da urak, dena berdintzen duela, ez? Bai, egia esan da bai, begiratu, gure kasuan adibidez, urak ere badu lotura espeziala autismoa duten personen espektroarekin. Bueno, urak ere, egia esan da, nola dau, muntxo joantzete ingainetik itza, baina aniztasun funtzionalari urak berak medio bezala asko erantzuten dio. Asko erantzuten asko laguntzen dio aniztasun funtzionalari. Zer da, autismo duten personak adibidez, ura asko bizi dute. Gure ingurukoak zuzenean direnak bintzat asko gozatzen dut uretan egoten direnean, ez da, eta zuk esan duzunean, berdindu egiten ditugu bintzat, ez da. Eta bueno, gure lotura hori da, gure inguruko jende pilo batek trabesiak egiten ditu itxasoan, trabesia luzeak egiten ditu, eta bueno, goko martxan jarri genuenean, bolkatu nintzizkigu. Esan da, ekintzara, ez? Burura etorrezitzen egun, ideia bota genuen gure Hurbileko sare sozialetan eta gure Hurbileko jendeari, eta, bueno, jendea bolkatu egin da, ez hori trabeziara, baina bai trabeziara. Esan duzun bezala bai, berdendu egiten ez guztiok. Eta uraren horrek asko laguntzen duenez, guk hori edu diogu. Pablo, Marea Urdinari buruz, berez zer da proposatzen duzute, bakit bi etapetan eta erreleboka, itxasuan ala murgiltzea ez da hauntzaren gabardiko ez dula, esan bezala, errespeto ematen du, baina zer da proposatzen duzutena aste baina proposamena oso ingarria da, hor lauen jendearekin, benetan bitu, proposamena irekia da, itxiaren bitarte berean, adibidez, berez da, larunbat honetan eta igandu honetan ez da, esan bezala Gipuzko osoa zeharkatuko dugu, Saturnanetik hasi, eta hori gaino larun batean, eta horiotik ondare giraino igandean. Eta hor, etapa ezberdinetan banatuta dago, ez da, zeharkaldi izango dugu, nola esango dugu, teknikoa, ez da? Osea, guk prestatu duguna, gelditu gabe, boia batera emango dugu, boia horrek mezu batera emango dugu, pixka bate korrikaren ikuspuntu hartu genuen, ideia hori hartu genuen gebretak, eta esan genuen, antzeko zerbait egingo dugu, baina ureka. Eta horren, Saturnan diratziko gara, eta, 3.000 metro gutxi gora berako erreleguak gertatzen dira, batzuk izaten dira luzeagoak, 4.000 eta 5.000, eta azken adibidez, azken etapa ondarribin izango dena, pasaitik ondarribineko etapa luzea da, ez? Hortan parte hartzen dutenak irila eta joak dira. 4 eta 6 edo 8 pertsonako taldetan banatu ditugu, eta horiek errela batzen joango dira, kostaldetik pixkanaga zartzen eta kostaldetik pixkanaga ateratzen ez da. Baina horretan, gaioak izatea kontu bat, eta gero, dihu bezalako, plastikaste besteok ere, izango dugu da, aukera. Asteburu horretan ere, lau popular ere, pasatuko dira pixka bat, korrekaren kontzeptu berean, ez da, pasatzen direnean herri emblematikotik, edo gehiago ondartzen emblematikotik pasatzen direnean, antolatu ditugu popular batzuk, nun pertsona, igerian guztora ebiltzen garena, baina ez garen egin jaioak ere, baina ondo ebiltzen garenak ere, guztializareko autismoaren alde kasu honetan, ez da. Kalau horiek izango dira, Deban lehengo izango da, ze hortzik pasatzen da larun batean zeko 10 gutxi inguruan, eta horre olako 1.500 metroko popular bat antolatu da, eta pasatzen dena horretek, baina lotuko zegorra, iruroi bat egiri gare gutxi gora bera, urrengoa Zumaian izango da, Zumaiko ondartza itzelo ostatik abiatuta, itzurundik abiatuta Santillo ondartzarainoko ibilbidea, 1.000 metro, kasu horretan, horre beste jende batuko zegu, zarauten izango da oso poeta, oso handia, eta hor, adibidez baitare gonbidatzen dugu jendea parte hartzera, nune atera zarutzo kontartza guztia gurutzatuko dugu portu txikitek hasita, eta hori orduiak eta 20 inguruan edo pasatzen da handik, eta igandean, beste popularra, kontxako zeharkadia izango da, ezta? Hor, 11 gutxi aldera edo sartzen gara aizearen horrazitik, hor, ondarretatik sartzen gara, eta hor bai, esperoko genukena, jenden borroak izatea ez, gurekin batera, gurutzatuko lukena kontxoko badia. Eta jazti zut ezera esaten, espero duguna ondarribien, ez da, ondarribien behin iristen garenean, espero du jende dezentzago eta bertan, itxarroten, eta gure azkenan gometuak,
ondartzan bertan, gurekin egirin izatela, ez? Ongi da, beraz... Eta, hori da pixka bat ekimena, urbilduta. Ongi da, beraz, azken etapa hori Hondarribiraino, Jaizkibel pasaitik Hondarribira, Jaizkibel luze egingo da, baina Hondarribiko hondartzara, ez? Ailegatuko da beraz, Marea Urdina? Hori Hondarribiko hondartzan bukatzen da, Saturarengo hondartzan hasi, eta Hondarribiko hondartzan bukatzen da, bertan egingo da, baitare festa gautena berak antolatu digun festa haundi bat, berarek prestatu ziren hori antolatzera, gehirezten bat erakunderet hartzen dira, baina bai hor amaieran, baitara amaiera, simboliko polita antolatu digute, ekipo berezia dago, ganistatzen futzen bat erantzuten dionak asunetan ere, eta egingo dugu hortxe ondartzaren erditik txarrena, gutxi gora bera, bostak eta laurden, bosterri bitartean, hor ikusten dugu izango gara, eta horrekin batera esan, komentatu dizudan, baina festa bat ere, badago antolatu. Horre musika hongo da, Marea Urdineko taldeak joko du kantua, eta gero, hemen Ezkoitiko paspartu talde bat, pixkat izen hartzen ari dena gure baiaran, horiek ere, jotzera animatu zaizkigu, eta gero, pintxoak eta edatiko eta bertan egon dira. Ganantzako, irekia. Hori hondartzan bertan? Bai, ondartzatik pixkat uste dut hor kirol portu edo gara gertu. Bai, aldamenean. Hortxe bertan, hortxe. Ongi da. Hortxe bertan izango da, ezten atoki handi bat inguruan, eta behin giriztekarena, arratzaldeko festa bat, ordu gutxi iraungo duna, baina guretzat izango dena simbolikoko bakarrik ez, baina bezik eta ederra eta nahi genukena baita egin ja, hortaz gozatzea, ez da. Egun bat ondartzera etorri, Hondarribira hurbildu, eta, ez zutatu hortaz, ez da gitolako esan ez bezala ez da deno gaudela hontan, ez da, irudikatzen, Marea Urdina benetan hori xedela, ez, jende pilo bat, mugitzen, inklusibaren alde, ez da, inklusibitateren alde. Ongi da, hortxe beraz deialdia, egina, ekimena, ez, Saturarango hondartzatik Hondarribiraino, guretik hurbilena Hondarribiko hondartzako izango da, iganden atxaldeko postetatik goiti, antxe topatuko zaituztegula. Oroitarrazi beharra dugu, Pablo, igeri egingo diren itsasmila guztiak, ezakit, 35 bat izango dira, gutxi gora bera. Bai, 34. Mila hoie guztiak eros edo babestu zitezkela eta aspaldi, ez? Saldu edo babestu zirela, ez? Bai, hori zentzen oso ekimen politia. Egia esan da, egunero jondinean, gauza ezberdinak sortzen, ez? Eta begira, ekimen horretan egia esan da, esan genuen, politika litzakela, horiek salduko hain, etu pixka bat, ebain bidez hor ilerrakian saltzen diren parzeloiako ezela, esan genuen Gipuzko mila hau esatitu ditzagun, eta erosita. Eta, kontua zizen, geure inguruko pertsonak azitzirela mila horiek erosten, eta denak derkoate, izendatua, norte erosiden batetik, eta erostiten noren omenez egina dagoen, ez? Eta web horren agertzen dira. Eta interesgarria da, nola esan guztu, oso proiektu emozionala ere guretzat, ez da? Eta horra agertzen dira, pertsona asko ere, guretzat oso gehiagoa direnak, eta gauza asko egin dituztenak, eta bai, segituan saldu ziren, badire girilaria, gero zituztenak, bestelako, bakizu, hemen gizartean, bakoitzak eramaten dugu gure motila, ez da, eta giri ingo dutena, mila hori justu, adirazteko, bere zenidu horren horreko lagia, edo entzarte horte pasatzeko, eta bai, oso hori adibitzen zen ekimen bat, ezatizut, oso azte gutxitan, bukatuko genituna saltzen, eta egia esaten behitut, uste dugu, Gipuzkoa, enbat aldiz zeharkatuko genukela, mila guztiak saldu izan bagenitu horrela, esan nahi dut. Baina izu horre izan da, aldorretik oso posible. Behar bada beste bat egin barko da, Euskal Herri mailan edo horrelako zer. Ez pentsa, betxu, kontu hautena hasi zenean, guantel urte batzu badira, buruan bazegoen hori, hemen bakizu, bakoitza bere erronkala botatzen ditu ingurutik batera eta bestera, eta saltxaola bota genuen aizu, Euskal Herria gurutzatuko gaen, eta betu, Gipuzko zatia gu preparatu genuen, aritzek zehazki preparatu zuen egia esan da, aritzak gure laukotuko beste bat, eta zemena duena autismoarekin, eta aregari eta Gipuzko trauma prestatu zuen, ez da, eta bakizu askotan asko egiten da, goitik hitz egiten dugu asko, ez da. Geratu ginen Gipuzkoarekin. Eta, Euskal Herrikoak norbaitek helduko balio, gustora hartuko dugu parte. Ongi da, goratuko dugu, mila hile guztiak esan bezala babestuak izan direla, salduak, baina ala eta guztiz ere, oroitarazi beharra da ere, ekimen honek ez duela diru bilketa asmorik, sentsibilizatzearena baizik, ez da?
Hori, eta garbi dago, eta hori jendak eukin izan garbi. Gu ezkinen hasi, dirua biltzen, ez investigazio alde, ez zerren alde. Fijatzen bazaret ere, administrazioari ere dirurik ere ez diogu eskatu. Hasiera baten pentsatzen genuen zerbait inbarko denukela, baina horretarrak beraiek izan dira, hau dena laguntzen hasi zirenak. Etxo gainera, egia esaten dizut, aeroportxiko ere egiteko asmoa genuen, hasiera batean, baina kontu ezan zen, dimensio handia hartu zuela honek. Eta zizenen beste hartzen ezan genuela, beste da bateko lanketa bat egin behar dugu, eta hainatu ginen lagunak, nulen eta lehire ere tartean zirela, eta hoxe, jarri genuen martxan, diru bilketa bat, kampaina txiki bat, crowdfundingekoa, Ulule plataformaten bidez, eta ez du, guk eguneko una lortu gara, eguneko berreguna lortu denuen, ez da, doratu genituen espektatibak, eta aldorate jene asko bolkatu da, ez, eta horren ekarri du, egin izatea, ez guztiarekin, egin alizatea gauzak, benetan serio eta ondo, ez da. Eta, baita ere, esan beharra dago, ekin honek ere, gure baiaran bintzat, asmoa daukagura, jarraipen bat izat ez dakigu ze formatutan, eta nola, baina sobratzen bat da zerbait, dakigula zerbait sobratuko goten asko, ez goten gutxi, baina bintzat horoko ekimena bultzatzeko izango dela, baina gure lana bene-benetako izan da kontzientzia. Kontzientzia landu, herritarrari, herritarsoiari eta elkartei, kirol elkarte kultur berdina gaztetxe berdina dituzazun nola nadenak, haiek denok irikitzagun begiak, eta orain hain famoso jartzen dugun kolorez berdinetako eta horroko guztiak, denak kolore bera dutela, eta azken finean kolore horrik adierazten dutena pertsona anitzak garela, eta aniztasun horre gantzun behar biogula. Ezin garela ateak irikita ditugula esan ez, eta gero batzuntzako iriki bat daude, bestentzako baino, ez da. Eta horako irakorketak egiten gabiz. Ongi da, momentuz deialdi horrekin geratzen gara, larun bat eta igandez, esan bezala Gipuzkoako kostaldea itxasbazter osoa, igerian, zeharkatuko duen Marea Urdina, Pablo Domínguez eskermila, gurean izategatik. Zuei, benetan eskertuta gaudela, jama hau bereziki gaina lehen esan dizut, eta asko eskertu dizut, tokiko komunikabidei, asko laguntzen ari zizkigu gainerak ure inguru bat ere, eta benetan eskertuta gaudela, zen deialdia. Eta animo, ondarribi, indari inguruko euskaldun guztiei eta guztiei, eta veganeantei ere, etorri hurbildu eta gozatu ezatzen gurekin. Mi esker, Pablo, izaguntza? Zuei, zarkara bat.